Hondarribiko jaiak eta gero eta pauso bat egin ondoren, berriro gaude hemen Ziagoak hau programan. Eta gaur gurekin Josemi Hondarribi elkartearen presidenta daukagu, ongi etorri. Ba, kaixo arratsaldean. Bueno, lehen dabizi galdetu behar da, ze moduz jaiak eta ze moduz irailak sortzia? Ondo, jaiak oso ondo, eguraldi erra eduki dugu aste guztian eta ba oso ondo, nik uste dut oso giro honean joan zela dena eta denak pozik. Bueno, gaurko programan sentatuko gera Kontxan pasatutako jardunaldia. Aste honetan, ba, Liga ACT Ligari, Liga San Miguelari amaiera emango dioten bi regatak eta gero ba pixkat egingo dugu ebaluazio bat, ez? Temporada honetan honi. Bueno, zer esan behar da, bueno, Ama Guadalupekoak egin duen regatak bi jardunaletan, Kontxako bi jardunaletan. Lehenengoan hirugarrena gelditu zian, Urdaibai eta Kaikuren atzia, baina bigarrenan Urdaibaren atzetik soilik eta Kaiku aurreratu egin zuten. Nola baloratzen duzuzuk ba bi regaten osotasuna? Ba, oso ondo, ez, bikain. Hombre, azkenean ba beti nahi duzu bandera irabazi, baina lehenengo gandien jaik usik genuen oso zaila zagoela bandera. Guk uste dut bi gandetan bi estropa da hundi egin ditugula. De hecho, egin ditugu Hondarribiak sekulan egin ditugun marka hoberenak. Lehenengo gandian 19-14 eta bigarren gandian 19-6. Orduan, pues pentsasazu ze maila eman dugun, ez? Baina bueno, beste bat izan du da gu baino fuerteagoa eta bueno, ba Areri soriondu, Bermeotarrak Areri soriondu eta ez dago besterik guriekin oso pozik. Bai, zuek ere errekorra, Urdaibai errekorra egin zuen, lehenengoan 19-01, bigarrenean 19-02, oso zaila irabaztea errekorra egin duten Arerioari. Bai, beraien rekorra egin zuten, berez rekorra Castrok dauka, 2006an nintzuen 18 eta 49 edo, baina bai, beraiek ere bere historiko marka hoberen egin zuten, eta bueno, ba, gu beste aldetik ere pozik, ba, horregatik, ez? Bandera eman duenak egin inbiarri izan du bi estropada oso hundiak guri irabazteko, eta horrek ere, ba, bueno, pixo bat betetzen digu, ez? Bai, leheno komentatu diguzu pixka, entre bastiro ez esan den bezala, ba, nola, oso zaila zela lehenengo jardunaldia ikusita, 11 segundo ateratzea Urdaibairi, jakinda nola zetorren, eta jakinda ze gogo zituen Urdaibai, ba, gogoratzen dugu aurrek urteko Kontxan izandako ba istiluen gati, eta oso zaila zela. Bai, bai, ez, Urdaibaiek oso talde hundila dauka, eta Kontxan ba oso ondo iritsi da Kontxara, joan den urtean oso ondo iritsi zen, eta bueno, ba orain ez dugu Urdaibai bat deskubrituko, ez, badakigu ze motako kuadrilla duen, arraunari guztiak banaka hartua dituzte, eta horren aurka egitea ez da erraxa, ez, baina bueno, zati zuk guriekin oso pozik eratu gera, sekulan eman dugun mailarik altuen eman dugu aurtengo Kontxan, eta horrekin geratu behar dugu, ez nahizta ez bandera irabazi, ba, bigarren posto oso importantea da, eta gehien bat horrekin, ze maila eman dugun, ze nolako markak egin izan ditugun, eta bueno, gainera, ba, barrenen 9 arraunlari kantera norekin. Nik uste dut hori ere, ba, komentantun behar dela, ez, horri bere garrantzia eman behar zailo, ez, bertan hasitako 9 lagunekin, ze maila lortu den Hondarribiak aurtengo Kontxan, ez. Hori, komentatu genuen, Joseba Munarrizi egindako entrevista baten nola baloratzen zuen, ba, kantera hori edo Arrobi hori, ze zaila dela, bueno, erresa dela urte batean edo bitan goi mailan egotea, baina zaila dela beti 10 urte lehenengo 10 traineretan mantentzea, eta hori ere Arrobiaren prezioa dela. Bai, dudik gabe, zuk esan bezala, ba, aldu zuan, esan igual urte hon bat, o bi, baina hanbeste denboran orgoian mantentze horrek, ba, ez da bateri erraxa, ez? Eta, bueno, ba, gu gure filosofia dugu, oso argi dugu, ba, bertako jendearekin nola baitere ondo lan inezkero aldela konpetitu, noski, baita ere, gure arraunelkarteko atiak zabalik daude, ba, kanpotikan etorri nahi duen arraunlarientzako, borke zin dugu katu, kanpotik etorri direna horiek oso arraunlari honak direla, eta horrek eman digu azkeneko salto bat emateko aukera, ez? Baina nola baitere kontinuidadia hori, bertako mutilakin lortzen ari garen kontinuidadia hori, ba, satizut, guri hola lanitia gustatzen zaigu, eta albalin badugu berdin jarraitzeko asma daukagu. Bueno, orain zentratuta San Miguel Ligako azkenengo bi regatetara, ze espero da, daramagu denboraldi osoa esaten hor badagola, San Miguel Liga eskura dagola, orain bai dagola eskura, errematatu beharko da, ez? Ba bai, orain ja horren hurbil daukagu, ba, ja pixkat, ja bukatzeko goguekin edo, ez? Bueno, ondo bukatzeko goguekin, esango nuke, ez? Ja horren gertu ikusita liga hori irabazteko aukera,
ba pena izango zen azkeneko momentuan, ba por lo que sea, ba horrek alde egitea, ez? Nik uste normaltasun baten barruan joaten balin bada dena, ba berez ja ventaja nahiko polita dugu, bi estropadatan 8 punto remontatzea ez da erraxa, ez? Baina jokatu arte ezin da san eta bueno, ba aste honetan ere berriro oso ondo prestatu barko ditugu bi estropadak eta hurrengo larun bategandian berriro ba leiara atera a tope. Bai, deno pentsatzen duguna da, jo, demora goldi guztia lehenengo eta bigarren, lehenengo hiru posiziotan atera gabe oso gaizki joan behar dute gauzak, bi regatetan, gutxienez regatetan, lau puntu ateratzeko, ez? Eta zortzi horiek kentzeko eta bandera gainera, bi banderak hori eramatea, oso gaizki joan behar du eta kasualitatea handia izan behar da. Bai, esaten izun, dena normaltasun baten barruan joaten balin bada, ba, oso zaila izango zen, ez? Hori gertatzea, baina sekulan ez da jakiten deskalifikazio batek edo zer gauzak aldizu bentaja guztia izorratu, hasi que joan beharko dugu ba beti bezala serillo lan on bat egitea eta azkeneko palada arte horri gol beharko dugu. Lehenengo estropada Bermeon bandera irabaztea ere orain xarma izango zuen, ez? Bueno, Bermeon eta edozein lekutan, ez? Hori, hombre, gustatuko zigun, ez? Azte burua aurredondeatzeko beste banderaren bat irabaztia, eh? Baina, bueno, Bermeon esan, o beste leku batean esan, azkinen bandera dira, eta baina bi horiek gelditzen dire, Bermeon eta Corte Inglés, eta bai, bitako bat irabaztia gauz polita esango zen. Komentatu genuen ere, 2005 Kontxa irabazi zenutela, 2006 Liga, aurrek urtean Kontxa, aurten Liga tokatuko da berriro eta profezia sortuko da? Bueno, ba, a ber, hola den, eh? Ez da raxa liga bat irabaztia, eh? Liga bat irabaztia asko exigitzen du, ekainan hasi ginen Bartzelonan, eta ja irailaren 22an bukatu behar dugu, hiru hilabete kasi a tope, eta hori oso gogorra da. Liga bat irabaztia oso zaila da, eta horretarako oso maila hundila eman behar duzu, azte bururo, eta ez da bat ere raxa. Aurten hortu dugu, eta lehen hasi jaren esan bezala. Pena esango zen orain azkeneko momentuan, ba, edo zeinak atzatik hori alde egitea, baina, bueno, a ber, suerte pixka bat dugun eta mantentzen dugun bentaja hori. Galdera hau, arraunlari bati baino gehiago galdetu dio eta preto batean sartu nion. Ze presidente bat entza zer da hobeagoa, bueno, ze nahiago du, Kontxa irabaztea, Liga irabaztea, o ze balio du gehiago? Ez dakit, ezin da aukeratzia ez da, nik ez nizuk esango bat o beste. Kontxak dudik gabe dauka, ba, Kontxak duen magia hori, o xarma hori, hanbest urtetako konbitezio bat da, eta gainera, Kontxak bai du pixkat, ba igual, egun berian guandikan ez dakizu irabazko duzun edo ez. Liga gutxo gola bera joaten da ja aurretikan pixka bat, ja puestok eta pixka finkatzen eta ja lobez benir, ez? Igual hori du pixkat ligak kentzen dio igual xarma pixkat alde hortatikan, baina merito bezala, jo, ez dakit, nik uste du liga bat irabaztea oso zaila dela, lehen esan dizuten bezala, udara guztian egon behar duzu a tope, 19 estropada esan dire, eta ezin dizut esan zein nahiko nuke gehiok irabazi. Momentu honetan, eta ja bentaja hori hartuta eta Kontxa aurretik esaten nuen, pena hondi emango zian ligak eskapu itea. Bueno, orain, San Miguel Liga bukatzen ari dela, balorazio bat egiteko moduan zaude, nola baloratzen duzu hainbeste aurrenlari egotea, eta edade desberdinetakoak gazteak sartzea, eta gazteak errendimendu hona egitea, eta veteranoekin mezklatzea, eta denak, ba, ikuste, bueno, aurten egin duten botea sortzea, osea, juten zirela, denak batera eta tiro bat bezala. Bai, bueno, hori da, pixa bat, lortu behar duzuna, ez, kontinuidade horrek, eta kontinuidade bat lagonean, bazkenean hori pasatzen da, ez, veteranoak gazteekin juntatzen dira, ez. Bai, aurten ere bost mutil pasatu dire joan den urtean, bigarren trineroan zirenak, hor ziren veteranoiek beste urte batean jarraitu dute, Inigo bat, Asier Puertas bat, Ozer, Txalo, eta, bueno, bazkenean hor juntatzen da zuk esan bezala, edadezko jendia, bueno, edadia, zo, bai, bella, veterano diren arraunari batzuk, beste gazte batzuekin da, bueno, horrek ematen dio nola baitere, ba, oreka bat, ez, taldiari, borke gaztetasunaren freskotasun hori bihar da, baina veteranoak daukan esperientzia ero baitare oso importantea da. Orduan, azkenean nola baitere lortzen dugu horrek hori eta gauzak ondo batetzen nahi die. Ezin dugu alde batera utzi, Hondarribia B trainerua ere nola baloratzen duzu Hondarribia beren denboraldia? Ba, nik uste dut oso lan honain dutela, oso regularrak esan du dire. Lo que pasa que aurten bai nahiko garbizagon bai Deusto eta bai
esto zein geratu da horrela da bizion esto intzaitu golpes. Zara utuztu zela. Hori da. Bilek gu baino maila bat goierago zirela, claro ta garbi, eh? Orduan ezin izan dugu ba igual bandera bat irabazi edo hori izango zen bizkat beraientzako gehien bat, ba poxa hondilla, ez? Baina beraiek ia estropada guztietan bere lekua lortu dute, hirugarren, laugarren, ta nik uste dut oso demoraldi politen dute horiek ere. Beti gomendaten zigun Galixa beti oso oso zaila zela bandera bat irabaztea, berai saiatze zutela, lan handia egiten zutela, baina beti arazoren bat zegoela, batzuetan marea, beste batzuetan ziabogaren bat, eta berarentzat benetan betraineruak lortu behar zuen funtzioa zela, ba, azkenian A trainerura jendia igotzea eta jende horrek maila ematea aurten jendea igo den bezala. Bai, hori da, gainera hori. Ba, zuk esan duzu orain, zu pentsasazu, joan den urteko bigarren trinerotik bost mutil pasatu dire A trinerura. Claro, bost onenak pasatu dire, segurazki, ez? Orduan, ba, zuk potentzial hori bigarren trinerotik kendu diozu. Joan den urteko bigarren trinero eta urtengo bigarren trinerua, ba, segurazki guala urtengoa pixka bat, maila beagoa esango zen, ez? Baina, bai, gauzak oso argi ditugu, bigarren trinerua dago noski konpetitzeko, eta irabazteko aukera baldin bada dena nahi dugu irabazi, baina dudik gabe bere lana bihar duzen hori, arraunariak formatu eta bihar egunean ba, lehenengo trinera pasatzeko mutila horiek prestatu. Bueno, a mi esker, dortzagatik, placer bat izan da, eta honekin ba, gaurko ziaboga bukatzen dugu, gaurko ziabogako programa, eta ea suerteak agun eta ondo bukatzen dugun denboraldia, eta hurrengo programan ba, San Miguel ligarekin etortzen garen. Aber, lera den, eskerrik asko.